Lehia libururako? Kepa nondik dator? Zein da abia puntua? 72 ordu idazteko? Kakotxartean erruduna Elkano da. Bai, ala da. Izan ere, badakizu, deno badakite, 500 urte, Elkanoren bidaiaren inguruan, eta 2019an, 500 urte abiatu zirela bete den horretan, historiagileak, irakurriz, entzunez, Elkanoren inguruan, Elkanok zer egin zuen bai, gutxi gora bera badakigula, baina Elkanori buruz pertsona bezala, ez dakigula, ezer. Eta hor, etorri zitzaidan burura, azalduko balitz, Elkanok bidai hartan idatzitako eguneroko bat, haze balioa, balio ekonomikoa, baina balio historikoa, Hori izan zen lehen heldulekua. Eta gero bigarrena izan zen, entzutea baita ere jende horri, historiagilei alegia, Euskal Herrian bai, zagutzen dugula Elkano, baina Euskal Herritik kanpo galdetuz gero nork eman zion lehen bira munduari, jende askok ez lukela asmatuko erantzuten. Eta hortik, bigarren heldulekoa pentsatu nuen, hau ingelesa edo izan balitz, honezkero Hollywooden pelikula bat gutxienez. Eta bi helduleku horiekin, pelikularekin eta egunerokoarekin, ideia bat sortu zitzaidan buruan, aurrena soilik buruan, ari bueltak eman, momentu batean nire buruari esan nion arte, gai ote zara... Liburu pelikula idazteko? Pelikula ez dakit, baina gai ote zara buruan daukazuna, horrietara, eta horraz izen. Bueno, Kepa, gure ikusle askorentzat, ahotsa bezaguna, Euskal Irratiko lankidea zaitugulako, 3. mailan, kirol kazetaria, eta idazlea, denbora librean. Idazlearen oraindik arrotz egiten zaiten niri izenarekin batera irakurtzen edo ikusten dudan, baina irratian beti, eta oso pozik, ni beti izan naiz, irratia maitatu duena, eta oso gustora, kiroletan oso gustora, zuzeneko emankizunetan eta bar, eta orain arte irakurle bai, eta orain beste aldera jauzi txiki hau, ez da? Ez du ohiko moduan Zarauztik Getariarako bideaz gozatu, buruan esaldi huraxe darabil bueltaka. 72 ordu barru, Robert Coffey hilko dut. Kepa, urte berezia izan da, aurtengoa, Juan Sebastian Elkanok munduari bira oso eman zionetik, 500 urte bete dira eta 1 urte Getarian lehorra eratzea antzesten denetik. Bai, gainera nik uste gaur egun zenbaki borobilak eta asko gustatzen zaizkigula eta ezin borobilagoa dira, ez da? Batetik bidaia bera, bidaia ikaragarria niretzat, itsas abentura ikusgarria, ez dakit dagoen handiena den, baina handienetakoa bai, eta 500 urte. Eta gero lehorreratzea bera 100 urte, gainera urten aldaketekin etorri da, aldaketa gainera herrian egindako herritarrek parte hartuta, eta nik uste dut bai oso borobila izan dela dena. Bestak beste, berrirakurketa bat eskatzen zuen Elkanoren figurak bebai, zuentzat herritarrentzat bebai, bere izena munduan jartzea, bada helburuetako bat, berrirakurketa hori, herrian egindan ariketa hori, liburuan bertan egiten duzuna bebai, azkenien gaur egungo begiekin eta historioan sartuko garalako, baina Elkano oso presente gongo da. Bai, derrigorako hartzuen Elkanok presente, lehorreratzean gertatzen delako historioa, ez da? Eta Elkanoren inguruko berrirakurketa ere, nik uste dut irakurketa kritikoa egitea bidaia horren ere beharrezkoa zela, ez gure egungo begietatik epaiketa zorrotz bat egitea, uste dut hori historiako kontuekin, ez dakit oso egokia den, uste dut ez, baina bai irakurketa kritiko bat egitea, alegia aipatzea lehen esan dizudana, abentura gisa ikaragarria da, lortu zutena munduari bira ematea ere bai, baina gero bidaian zehar egin zituztenak ere aipatu egin behar dira, eta hori jakin egin behar ditugu. Azken finean, imperio baten izenean joan ziren, bidaia imperialista bat izan zen. Eta horrek ekartzen dituen, egin zituzten barrabaskeria guztiekin. Horiek kontatu egin behar dira, jakin egin behar dira, baina ez dut uste epaiketa zorrotz bat egin behar denik. Eta nik uste dut Getarian, Elkano aipatzen denean, itsasora begira dagoen herria izanik, betitik, hori dela Getariarrak goraipatzen dutena edo azpimarratzen dutena, ez da? Gu kostaldeko herri bat gara, eta izue munduari bira eman zion lehena, hemen jaioa da. Bali hori eman. Eta bali hori eman, nik uste du baietz. Bueno, esan didazu lehen, ideia hortik dau, Elkanorekin zehozer egingo dugu, baina Elkanok idatzitako egunkari bat agertu izan balitz? Nik gustora irakurriko nuke.
fikzioa eta realitatea nahaztuko direlako liburuan. Bai. Horixe zen nire aurrenengo lehen esan dizutez, heldulekua, ez da? Nik gustora irakurriko nukelako egunkari hori, eguneroko hori, ez da? Batipat sentimendu aldetik eta zer egin zuten, badakigu, baina zer sentitu zuten hori egiterakoan, ez? Eta hori isladatu nahi nuen liburuan, helburu nagusia etzen hori, helburu nagusia, niri sortutako historio beltz hori horrek jendea kateatzea zen, baina eskenatokia ondo agertzea eta horrek ere jendea erakartzea hori ere bazen helburu. Lehor eratzegunean kokatuko gara, 2022ko irailaren 6an esan dugu, urte hurren borobil horretan, eta hemen mehatxu bat egongo da, hemen tentsio asko egongo da. Hau zan, formula, kepa, historia kontatzeko, hasieratik argi izan zenuen? Bai, gertatu zait, lehen esan dizudan moduan, historia sortu zitzaidan buruan, eta buruan asko erabili nuen, asko murtsikatu nuen buruan, idazten hasi aurretik. Ez zelako nire asmoa idaztea. Buruan ibili nuen, egun batean pentsatu nuen arte, ea gai naizen. Eta idazten hasi nintzenerako nik uste buruan oso murtsikatuta nuela. Horregaitik egin dut, apunterik gabe, eskemarik gabe, akaso idatzi behar ezten bezala idatzi dut, ez? Horrena eskematxo bat egin, edo zerbait egin, hori gabe egin dut, buruan asko erabilitan neukalako aurrez ideia bera. Eta horixe zen ideia, ez da? Lehorreratze handi horren aurrez, 3 egun lehenago, 72 ordu lehenago, heriotza mehatxu bat jasoko da udaletxean, eta horraziko da atzera kontaketa. Heriotza mehatxu hori egiazkoa den edo ez, nork bidali ote du, badaezpada segurtasuna ere bermatu beharko dugu eguna eta ordu iritsita espada du inor harrapatu, eta pixka bat hori da kontatzen duena. Multzo txiki bat da horren jakitun, ertzaintza dago, Aitor Letamendia detektiba dago, Idoia Urdaneta bere lagun zinegotzia dago, horiek badakite, eta horiek tentsio betean daude, erlojuari begira atzeraka doalako, eta gero dago herria, beste denak, festagiroan. Eta pixka kontraste hori ere bai, ez? Eta hori aprobetxatu, kontatzeko, kostaldeko herri batean, Getarian kasu honetan, pixka nolakoa den udara, nola dauden kostaldeko herriak. Pertsonai asko egongo dira, ikerketa lanien dabiltzenak, ikertuak izango direnak, Aitor Letamendia esan didazu, eta Idoia Urdaneta, bikote eginda, pertsonaia nagusienetako bat Getaria bera. Kokalekua ezin ederragoa daukago, herrian gertatzen da, herriko datuak daude, herrian sartzen gara, liburua irakurrita. Bai, eskenatokia da berez, baina nik uste pertsonaia bihurtzen dela. Eta zuk esan duzu, nik esatea gaizki dago, mertakoa izan da ez da, baina ezin egokiagoa da. Eta uste dut horren bila joan gabe, atera zaidala pixkat omenaldi bat bezala, ez? Edo atera zaidala herriarekiko maitasuna isladatuta gelditzen dela, ez da? Herriko zenbait txoko, eta gainera aukera polit bat eman dit, nire herriari beste begi batzuekin begiratzekoa. Ze kale nagusian jarri, eta heriotza posible bat non egin daitekeen, edo polizia batek, detektiba batek nola begiratuko lioken, sekulez diot begiratu herriari begi hoiekin, eta orain liburuak eman dit aukera horretarako, eta gustatu zait, jolas polita izan da. Jolas hori egiteko, claro, baina gero dokumentatu zara be bai. Zeran dokumentatu zara? Gauza asko eta ari asko izango dituelako honek. Batzuk, datu batzuk, herrian jakina diren datua dira, esan nahi dut, berez dakizkigunak. Eta beste batzuk, badaude liburuak, Antxon Agirre Sorondoren Getariari buruzko liburu bat badago, eta liburuetan, berezko jakiturian, esan nahi dut, herriak berez ekartzen duen jakiturian, eta gero interneten ere datu batzuk begiratuta, hortxe daude, eta uste dut, gustatu zait, jolas hori, gustatu zait. Ikerlari nagusia, Aitor Letamendia, nor da? Iragan bat asmatu behar nion, eta iragan bat asmatzen hasita, egia esan, ez dakit zergaitik, bereziki, kaso nahi nuelako kanpoko begi batzuetatik begiratzea herria eta Euskal Herria oro har akaso, Herbehereetan jaiotako euskaldun bada, ama Euskal Herritarra, Herbehereetara joan zena, haurdun gelditu zelako berak nahi gabe, eta familian ez zioten ondo hartu, eta kanpora aldegin zuen.
aita ezagutzen ez duen detektibea da Aitor Letamendia, eta gero, bere lankide lagun baten heriotzak Herbeheretatik Euskal Herriera ekarriko duena, pixka bat min horri ihes eginez edo, eta Euskal Herrian hasiko da, detektibe lanak egiten. Hori gertatuko da liburua baino 3-4 urte lehenago, Getaria ezagutzen du lehendik hemen beste lan bat eginda dagoelako, eta pixka bat lotura hori, Getariarekin, eta Getariai begiratu kanpoko begi batzuetatik, Aitorren begietatik kasu honetan. Zalantzarik gabe, liburu interesgarri baten aurrean gaude. Izan ere, 500 urte bete dira Amaiurko batailaren gertaera pasazenetik. Nafarroaren historiarentzat oso garrantzitsua dela ezin daukatu. Norrez du inor, edo noizbait entzun edo irakurri Amaiurko batailari buruz. Baina hala ere, eta naiz eta hainbat lan edo liburu argitaratu diren honi buruz, honek berritasun asko dakar. Adibidez, argazkiak, edota grafikoak, edota mapak daude haren barruan. Eta hori da, gehien gustatu zaidana, pertsonalki. Izan ere, gero eta dokumento grafiko gehiago orduan eta sakonago edo argiago ikusten da historia. Eta hori da ikus daitekeena hemen. Gainera, irakurtzen duzun heinean ikusten da oso ongi argazkiekin eta planoekin nola garatu zen erreinuaren defentsa 1512tik eta gero 1522an Amaiurren, eta nire ustez oso gomendagarria den lan eta liburu bat da. Pertsonai asko, besteak beste, lehorreratze egun hori delako, eta udaletxean sartuko gara, zinegotzi alkatea, bertan lanean dabiltzanak, agintariak, hemen sortzen dan saltza guzti hori, ikerlariak poliziak egongo dira, hori dokumentatu beharko da. Dinot, trikimailuak eta nola mugitzen diren eta hori da? Bai, hor liburuaren amaieran aipatzen ditut, laguntzaile izendatu ditudanak, edo bidelagun izan ditudanak, eta horietako bat gilen da, ertzaina den lagun bat, eta harengana jo nuen, eta egia esan, eskertu ditut laguntza hori denak, lehen laguntza ja behin idatzita zegoenean, horren etxeko emanien irakurtzeko, gero jakin nahi nuen, etxeko atetik kanpora ateratzeko moduko ote zen. Eta horretarako irratira eraman nuen, Arantxa Iturbetan ekane Peñagarikan lankideak, haiek pasazioten literaturaren galbaia esan dezagun. Zuk bai sortea coach horrekin. Bai, egia esan bai. Ze ez da izan irakurri eta aurrera bakarrik, gero animoak, laguntza, handia, bai, egia esan bai. Gero nahi nuen, beste herritar batek ere irakurtzea, jaioterria azaltzen den momentutik ondo azaldu behar du, ezta? Eta hor Jonander Delaoz lagunari, lankideari eman nion, eta horiekin batera zeuk esan bezala, Gilen Uzandizaga, bera ertzaina dena, eta gero historiako datuak, nahiko oinarrizkoa dira eta ezaguna dira, baina badezpada Xabier Alberdi historiagileari ere bai, eta horrelaxe joan da, egia esan, gero Ereinen atea jo nuen, eta baiezkoa jaso, eta Inazio Mujikak ere laguntza handia, baina Ereineko talde guztiak eta Inazio Mujikak zehazki laguntza handia. Eta fikzio eta errealitate hori esan duguna, nahazten dena Getarian delako, egun konkretu baten delako, hori guztiegia delako, gertatzen dena, fikzioa da, azkenien, baina datozenak mehatxu bat jasoko duelako, aktore batek, Hollywoodeko aktore ezagun batek, benetako edana, pelikula benetako, hor... Liburuan bai. Jokua. Bai, liburuan bai, lehen, aipatu dut ez, kanpotarra izan balitz, izango luke pelikularen bat gutxienez, elkano Hollywoodeko pelikula handi horietako bat, abenturazko pelikula horietako bat. Eta hori jarri dut, pelikula hori badagoela asmatu dut, eta aktore da bere ere bai, eta bai, mehatxu hark jasoko du. Hark lehorreratzean parte hartu nahi du, eta lehorreratzean parte hartuko du azken fina, baina mehatxua berak dauka. Eta bera, etorriko da egun horretan, da gura da babestu behar dutena, ezta? Eta pixka jolastu nahi izan dut, benetan gertatzen den guzti horrekin, eta neuk asmatutako guztiarekin. Aukera ematen baitu, edozer asmatu dezakezu, ezta? Jolasa esaten gabiltz,
zoragarria da, Jolasa esatie liburu baten idazketa prozesuari, azkenien gustatu zaizula, eta sartu zara lana handia dalako, eta ikaragarrizko lana dagoelako liburu beti idazteko prozesu horretan, baina jolas hori apurtxu bet herriko izkerarekin, iztegiarekin jolastuz bebai, segurazki apaindu nahi izan duzuna, zer erantzi nahi izan diozu liburu bari alde horretatik? Bueno, lehen esan bezala, eskenatokia da Getaria, baina, pixka bat kontatu nola eraldatzen ari diren, esango nuke kostaldeko herri guztiak, gure kasuan, Getaria nola eraldatzen ari diren, ezta? Itsasora begira bai, baina arrantzale gero eta gutxiago, arrantzalek beraiekin duten jakituria ere pixkanaka gure aurrekoena baino askoz txikiagoa da, gure atzetik datozena akaso gurea baino txikiagoa da oraindik. Eta belaunaldi baten gertatu zaiguna? Batetik bestera? Batetik, oso urte tarte txikian, ezta? Herriak nola aldatzen ari diren. Kale nagusia, Getariako kale nagusia, zoragarri dago, basoaz, eta sekulako giroa dago, baina aldatzen ari da. Gu gaztetxoa ginenean, arrantzale lonja zaharren ateak baino ez zeuden, bata berdea, bestea gorria, bestea urdina, itxasotzien koloretakoak. Eta horren aurretik guk ezagutu ezarren, antxo fabrikak eta bar. Eta orain daude, taberna dotoreak, delikatezen dendak, arropa dendak, erabat aldatuta dago. Horrela izan behar du, ez du izan behar, hori herriak erabaki behar du. Baina, gertatzen ari den kontua da, eta, hori islatu... Gogoet hori ere badau. Bai, hori islatu nahi izan dut, bai. Ia, jakin minez, egindako galdera. Honelako liburu beti, idazteko zer behar da, hasierako ideia hori, edo amaiera jakin zein dan? Amaiera bazenekian, hasi aurretik? Bai, baina esan dizut, nire prozesua oso pertsonala izan da, ez dakit nola izaten den, edo nola izan beharko lukeen, edo ez dakit hori esaterik badagoen. Nik asko erabili dut buruan, eta nik uste hasierakoa behar duzula. Bukaerako etortzen baldin mazaizu aurrena ere, ondo ez, baina hasiera behar duzu, ez da? Nondik abiatu. Eta gero ja, nik bintzat bueltak emanez, bukaeraraino heldu naiz. Gero egia da, idazketan, zuk buruan daukazuna, batzutan edo ez da posible, edo ez da ondo gelditzen, baina hori konturatzen zara idazten ari zaren bitartean. Edo idatzi ondoren, irakurritakoan. Eta badaude gauzak aldatuta, kenduta, tokiz aldatuta ere, bai. Hasierako idazketan horri alde batean dagoena konturatu, baina misterio gehiago dauka, 40 horri alde atzerago eramaten badut, eta horrelako aldaketak eta asko daude. Behar duzu ideia zalantzarik gabe, eta gero jardun. Ideia, hasiera eta amaiera hori esan dugu, jardun, esaten zabiltzena, historia hori egiteko, eta gero suposatzen dut, detaile txiki horiek badituenak be bai. Bai, harimuturrak. Bai, harimuturrak. Hori, bigarren irakurketan, idatzi ala sortzen die? Historiak eskatzen dizkizu, niri behintzat ala eskatu dizkit. Zuk azkenean daukazu, zuk esan duzunez, esan dezagunen bor nagusia. Honek honela gertatu behar du. Baina, gero idazten hasten zara, eta honek honela gertatzeko hemen aurrez zerbait behar du. Besterik ez bada, gantxo txiki bat. Eta gero, gantxo asmatu behar duzu. Gantxo asmatzeko aitzaki ederra, arrauna, kontxako estropadak, pelota, herrikirolak... Batzuk bila joan da, bai, kirola alegi, ez da, bai, derrigor sartu behar zuen, hori ere errealitatearen parte da, eta kirola ere gustora sartu dut. Gainera nahi edo ez nahi, kirola pixkat ezagutzen dugu, eta gustora sartu ditut horiek, baina bidean egokituta askotan, esan nahi dut, aiako probalekua azaltzen da, zer gaitik, egun batean aiara joan, probalekuan tokatu, eta esan nuelako, neukan zer gertatuko zen, baina ez neukan non gertatuko zen. Eta han tokatu, eta esan, hementxe gertatuko da. Eta horrelakoak, kontxako estropada ere, ze polita, baina parean tokatu da, ze badakizuzuk, lehorreratzea berez abuztuan da. Hori da. Ni liburu idaztenean, hasi nintzenean, etzegoen erabakita abuztuan izango zen, edo irailean izango zen. Hori da, egunean bertan. Zalantza zegoen, baina etzegoen erabakita. Nik hasieran idatzi nuen, abuztuan izango baliz bezala. Eta gero ja erabaki zenean, irailean izango zela, dena eraman nuen irailera. Eta pare-parean egokitzen zen, ezken aura, igande goizean, lehen igandeko igande goizean. Hor derrigor, Donostiako estropadak. Bidean agertzen zaizkizu, oztopoak bezala, sekulako makulu politak, ezta?
Asko baina azkena esango nuke Gabriela Binerren uako retrato izan zela. Nolabait esan, Herman Melvillen Moby Dickeko akap kapitaina gorrotagarria da, alde batetik egin batean, eta era berean liluragarria. Beraz, hoize akap. Liburu ziraragarria edo itzultzeko etorri naiz, Felipe Juaristirena iruditu zait, benetan zirraragarri, bebai heldu eta ukitu nauen liburua, bai gauza asko, gai asko jorratzen dituelako, poesia, bai, hau da, bizitza, bebai gogoeta, zer den maitasuna, zer den eriotza, autoreak ere, bai, orduan liburu honetan Juaristik egiten duelako horrelako hibridazio bat. Hau da, poesia eta kutsu filosofikoa eta gogoeta. Denok dugu piztiaren bat edo beste barnean. Biztanle ezpada, bisitari. Kepa, Beñatekin gaude, Beñat Gereka, zergaitik gonbidatu duzu, eskertzetan be aipatzen duzu. Bai, historia oso polita egokitu zitzaidan, Beñatekin, laguna da, hasteko, eta argazkia behar nuen, azalerako, eta argazkia behar nuen lehorreratzekoa. Lehorreratzerik ez genuen antolatuko, ez da, argazkia propio ateratzeko, beraz, azkenekoa, guain dela 4 urtekoa, eta udaletxeari eta herriko hartzape aldizkariari eskatu nizkien argazkiak, eta azkenerako bat aukeratu, hauxe aukeratu. Eta udaletxean izan nuen, argazki hau erabiliko dugu, eta, Beñat Gerekak ateatako da, ze posa ez, dena borobil bezala. Horrez gain, biogaritu gara aldi berean, sorkuntza prozesuan, ni liburuarekin bera dokumentalarekin, eta gainera dokumentalak, lehen aipatu ditugun kontu batzuk baditu, ez da, itxasoa, kostaldean olari den eraldatzen, guzti horregaitik, Beñat gonbidatu dugu. Beñat, ze ote dauka itxasoak horren beste pizten gaituena? Nik askotan esaten ez, kanpoa juten ganean oportado, lanea, ez, eta bueltatzen ganean egun batzuk pasata eta kostako bide hortatik sartu eta ikusten dugun itxasoa, nik ez dakit zerran sortzen sentitzen diauna, ez, baina zerbait bada. Dokumentala, Getarian, baina Getaritik Euskal Herri osora aplikagarria, eta purtsuet zer izan garen, zer garen, zer izan algaren egiten duzu gogoeta hori dokumental honetan? Bai, gu herritarrak izan arren, portu horrekiko bagen nolako haustura bat edo, ez nekila hemen ze bizitzen zan, ez? Eta nolabait nahi nula jakin, nondik gentozen, ez? Eta bai, Getarian limitatu naiz nolabait, baina hau, kostaldeko desien herritan errepikatu da, eta gu baino, egoera okerragotan dauden herriak ere badaude, orduan, ez da urrutira begiratu behar zer pasa liteken jakiteko. Eta horrek pixkat galdera bat sortzen zidan, ez? Balgara, herri arrantzale hori, edo noiz arte izango gara. Hori da, helburua, gogoeta hori egitea, ikusleari, zalantza hori edo piztea? Bai, helburua, lehenengoa bat zan nire buruakin, ez? Jakitea, ez nondik atozen, eta izaera hori nondik sortu zaigun. Eta bestia esan hori pixkate, galdera hori planteatu, eta horren inguruan erantzun batuk proposatzea, ez? Bagera edo ez gara eta noiz arte izan. Lagun, bi herritar Kepa esaten zabiltzena eta erabatera edo bestera, kezka hori ez da, zuk zure liburuen, berak bere dokumentalien. Apurtxu behar dugu hori, ariketari egin be bai, ez da? Bai, ze gainera, konturatu baldin mazarete, Beñatek esan du, gu baino okerrago dauden herri batzuk badaude, horrek esan nahi du, txartzat jotzen dugula gertatzen ari dena. Ze gertatzen ari da. Txarrerako, onerako, txartzat jodu Beñatek, nik ere txartzat joko nuke. Ez dakit, melankolia pixkatekin edo pena apur batekin begiratzen dugulako, hau desagertzea, ez da? Eta ez, ni bereziki arrantzalea naizelako, Beñat bezala, aitona bai, gu ez, hor, haustura dago, baina beti ibil izan gara hemen. Izaera da. Bai, azken finean hori da, kostan jaio izan garenok, Beñatek izan duena, itxasoa ikustean zerbait sentitzen dugu, itxasoa behar dugu, nik behintzat behar dut. Eta orain ez naiz hemen bizi, ez daukat egunero ikusteko aukera hori, eta falta motatzen dut egunero ikuste hori, eta zeuk esan duzu, izaera kontu bat da, aldatzen ari dena, eta badaukagu alako zera bat, ez? Nora goaz? 72 ordu, eleberria irakurrita,
Binat, sentsazio, balkoietara begira orain, bada ez da? Bazpa, bai, eta egia esan bizut, nire naiz izan irakurle. Esan dut, igual txikitan hainbeste esan da gero, igual naskature egin dituan. Baina, bai, ikusi nunean esan nuen, jo, irakurreko, zaiatuko naiz irakurtzen, eta hasi eta bukatu. Eta zuen, joño, zerbait lortu dukepak. Nik liburu bat hasi eta bukatzea. Eta horrek esan ditu, irakurtzeko errestasuna eskintzen duela, eta irakurri nuen egia esan, segidan, ez? Eta bai, irakurri errastizate horrek, bizuala izate horrek, zuri familiarrak egiten zaizkizun leku horiek, ez? Detailetxo horiekin, oso historia, ez dakit, azkar sartzen den historia bat iruditu zait, eta ni bezalako nobelentzat, historia bikaina hortako. Eta gero ikusentzunezko, sortze lanak egiten dituzu, eta esaten egon gara kepa eta bizok, irakurleak ikusten duelako, ez da? Ikusten ditu paisai ezberdinak, ikusten ditu akzio ezberdinak. Bai. Oso bizuala? Hoi da, eta ni ikusentzunezkoetan asko fijatzen naizelako, sentitzen nintzen hori, kamera batekin nindua bezala, ez? Plano orokorrak edo xeetasun planoak, egiten nintzen ni pelikula hori, ez? Eta horrek erabat erakarri nindun. Kaixo! Gu Maite eta Izaro gara, eta oktube honetan Agatha Christieren Txagutegia liburuari buruz hitz egingo dizuegu. Esan dugun bezala, Txagutegia deitzen da liburua, eta Agatha Christie da bere idazlea eta Kolo Navarro itzultzailea. Agatha Christie bitarren errazen, eta 76 misterio eta hilketa eleberri idatzi delako ezaguna. Horregatik deitzen zioten hilketen erreginak. Txagutegiaren argitaletxea Vintage Brands da, eta 1952ko liburua da. Guinness errekorren liburuak liburu gehien saldu dituen garai guztietako idazletzak dauka. Eta William Shakespearekin batera literatura arlo guztietan gehien saldu duen idazlea. Bibliak bakarrik gainditutu bere liburuen salmenta. Eta gaur egun munduan gehien itzultzen den egilea da. Bere eleberriak gutxienez 100 hizkuntza ingurura itzuli dira. Bere liburu eta ipuin gehienak zinera eraman dira. Poli eta Gilroy duela urte bat ezkondutako bikotea dira. Gaur ireki dute lehen aldiz Montclair aterpetxea, eta 5 bezero etorri dira. Elurte izugarriaz gain, bada beste gai garrantzitsu bat. Hurrengo goizean poliziako detektibe bat etorriko da, Trotter sargentua. Eta taldeari jakinaraziko dio Kulbert kalean emakume bat hil dela eta hiltzailea bertan dagoela Maxwell ostatuan. Guri gehien gustatu zaiguna, historien aurrera joan garen heinean, hiltzailea zein den asmatzea izan da. Gainera, niri betidanik asko gustatu zaizkit Agatha Christieren liburua. Igarria izan da ere, Agatha Christie Txagutegiaren liburua egiteko antzezlan baten gidoia erabili duela oinarri. Konklusioa. Guk liburu asko gomendatzen dugu. Beraz, azkar joan zaitez liburutegira edo dendara liburua erostera. Bestela, hiltzaileak beste norbait hil baino lehen zeure jakiminak zeu hilko zaitu. Agur! Nola bizi duzuen lehorreratzea be bai, egiten duzu ariketa, kepa, bai, Elkanoren egunerokoan, Elkanoren azalien jartzen, eta bai lehorreratzea antzesten duen, arrantzalearen azalean jartzen eta bar, baina Elkanoren figura hori, zelan ulertzen den gazte begietatik galetu nahi dizuet, lehorreratzearen kontu guzti hau, sekulako transmisio lan egondalako herrian, zelan sentitzen zuien zarzarretatik gazte-gaztietara? Bai, nik uste dut lehorreratzen nik ala bizi dut behintzat, da getariarrentzat egiten duten zerbait. Gero egia da, sekulako oihartzuna hartzen du, ezta? Jende asko etortzen delako, komunikabideak, telebista zuzenean, baina funtsean da herritarrentzat egiten duten zerbait. Nik behintzat horretan ematen diot balioa, auzolan handi bat da lehorreratzea. Eta azkenean, lehen aipatu dugu ez, Elkanori buruz zerbait esan dugu. Nik garapen bat izan dut Elkanoren figurarekin, gaztetxotan, 11, 12, 13 urterekin, ez duzu akaso hainbeste pentsatzen gauzetan, zure herriko plazan, hor gizon dotore bat ageri da, munduari berak emantziola lehenengo esaten dizute, eta superheroi bat bezala ikusten duzu horrezta, kokatuta. Gero, bidaian inguruan gehiago jakiten duzu, bestelakoak ere egin zituztela lehen esan dugun irakurketa kritiko hori egiten duzu, eta dena bat hartuta azkenerako, Elkanoren figura nik orain horrela ikusten dut. Egin zutena sekulako izan zen, bere argi ilunekin,
baina orain dela 500 urte gertaturiko kontua ezagutu, nolakoa izan zen, eta gero nik uste dut herriak egiten duena dela, elkar lotze bat bezala, denak lanean, denak ura gogoratuz, eta nik horrela bizi dut lehorreratzea. Poesia liburu berria kaleratu du Juan Luis Zabalak. Tonu bereziko 58 poema bilduz, bizitzari dion beldurraz eta sentimendu horren aurrean izan duen konformitateaz solastu da. Euren artean independenteak diren 10 istorioek osatzen dute Iñaki Irasizabalen azken ipuin bilduma, zeinak pertsonaia latz eta xamurrak, xelebre eta problematikoak ardatz, giza harremanak jorratzen dituen. Helduentzako liburu ilustratu gutxi izaten dira, batez ere Castillo Suarezen azkenekoa bezain bereziak. Enkarguz osatutako 14 poemek osatzen dute Txakur Gorria taldeak ilustratu duen liburua. Eranskin bezala, Fernando Reik gaztelaniara eginiko itzulpena du. Nik literatura ikusten dut leiho handi bat bezala, ez? Liburu bat zabaltzen duzu, eta momentuan zaude, fantasiazko mundu batean, beldurrezko mundu batean, misteriozko mundu batean, eta edozein tokitan eta gunetan aukera daukazu, ezta? Liburu bat zabalduta, zuk nahi duzun toki horretara joateko, beste mundu paralelo batera, ez da orain oso modan daude, baina beti teknologiarekin lotzen ditugu, mundu paraleloak, realitate virtualak eta bar, nik uste liburu bat badela pixkat hori, ez? Beste errealitate batera eramaten zaituen altxortxiki bat. Ni irratitik nator, eta irratiak ere bazirudien telebista asmatuta, bideo asmatuta, bukatzera zijoala, eta hor jarraitzen du. Eta literaturak ere bai, badira nik maite ditudan bi mundu, eta jarrai ezatela luzaroan biek ere.